Kaixo, gu Haurtzaro ikastolako Debatxe Bizeko ikaslea gara. Gure proiektua teleferikoa da. Teleferikoa gure nahiaren urtebetetzerako egin genuen. Baldintzak hauek ziren. Erabilera errazeko izan behar du, eta zauriak egiteko arriskurik ez izan da. Era autonomoan motor batez funtzionatzeko gai izan behar du. Motorra martxan jartzeko etengailu orokor bat edukiko du. Erabili dugun materiala hau izan da. Egurra, metalezko txapla zuladuna, poleak, pila, motorra, pultsadoreak, adaptadoreak, tornilla, goma, soka eta kableak. Funtzionamendua. Etengailua sakatzean pilak bere energia kimikoa korronte elektrikoan bilakatzen du eta korronte hori kableen bidez motorreraino joaten da. Motorrak korronte hori mugimenduko energian bilakatzen du eta goma batzuen bidez poletara permititzen da mugimendua.